Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Jon Zabelegi izango dugu kaligrafia ibilbideak jaialdiari buruz hitz egiten. Ondoren, Ainhoa Ruiz etorriko da te diferentzia antzerki taldetik. Horren aurretik ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1898an, Juli Adrien Karrikaburu hil zen Soutan, lehen euskal kantutegiaren egilea. Kantari eta kantu bilatzaile zuberotarrak, aitarengandik zein laborariengandik jaso zituen euskal kantuak. Ezaguna da 1879an lehen euskal kantutegia argitaratu zuelako. Bertan, 12 doinu bildu zituen, horietatik 2 pieza instrumentalak. Aita Donostiak 1954an berrargitaratu zuen antologia hura. 1980ko egun berean, otsailaren 10ean, Vicente Cuervo Calvo gaztea hil zuten Madrilgo Vallecas auzoan. Fuerza Nueva alderdi faxistaren sindikatua egitekoa zen ekitaldi baten aurkako protestan. Ohikoak ziren faxisten jipoi eta hilketez nazkatuta, auzokideak antolatu egin ziren ekitaldiaren aurka goizean goizetik. Faxista batek tiro egin zion. Urte gutxitara, 1985ko otsailaren 10ean, Nelson Mandelak uko egin zion borroka armatua gaitzesteari espetxetik aske geratzearen trukean. Hego Afrikako apartheidaren erregimeneko PV bikoitza bota presidenteak urtarrilaren 31an egin zion eskaintza. Mandelaren ospea baliatu eta herrialdeko krisi soziala baretu asmoz. Mandela kartzelatik baldintzarik gabeko askatasunarekin soilik irtengo zela adierazi zuen. Berehala bazindik 10.000 lagunen aurrean irakurri zuen eskutitzaren bidez. Halaxe izan zen. 5 urte geroago, 1980ko otsailaren 11an utzi zuten aske, 27 urte espetxean igaro ondoren. Azkenik, 1987ko otsailaren 10ean, Unai Salanueva Beldarrain intsumisoak bere buruaz beste egin zuen Iruñean. Zerbitzu militarra egiteari uko egiteagatik kartzelan zela, 3. gradua aplikatu zioten. Ondorioz, espetxetik irten zen, baina gaua pasatzera barrote artera itzuli beharra zuen. Egun hartan, itzuli baino nahiago zuela hil erabaki zuen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Zibibox Mendillorrin, El hijo de la novia, Juan José Campanelaren filma. Zibibox Sandu Zelaien ordea, Dolores Fontziren Blondi filma, arratsaldeko 6etan. Ostiralean, otsailaren 13an, Zibibox Condestablen biolontxelo eta piano kontzertua izango da. Un puente hacia la modernidad, arratsaldeko 7:30. Larunbatean, Zibibox Pompelon Kara, la gurú del pop komedia musikala izango da, Metamorfosis taldearen eskutik, arratsaldeko 6etan. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Funtzionarioen karrera garapenak 130 milioi inguru kostatuko du. Lehenengo puntuan, langileak 5 fasetan banatuko dira, eta osagarriaren 100% jasoko dute 2032an. Bigarren puntuan, akordioa aurrera doa AFAPNA, Comisiones Obreras eta UGTren babesarekin. Argazki nagusian, Txibite, Esnaola eta ikerketa taldea, Urbasako zulo batean aurkitutako eskeletoaren atzean. Honen titularrean, duela 4.000 urteko bisonte bat Urbasan. Horiz, grebak 7 tren eten ditu Nafarroan. Bestetik, abendurako bizikleta elektrikoak eskualde osoan. Azkenik, Bad Bunnyk Super Bowlean txunditu du. Eskuineko berrietan, batetik, Belateko batzordeak Entre Canalesen aurkako salaketa bat fiskaltzen aurkeztea aztertzen ari da. Beherago, Voxek Peperi Aragoiko inbertsioak egiteko eskaera handitu du. Jarraian, EH Bilduk, BNGek eta ERZek berak Rufianek eskatu duen batasun zerrenda ezetsi diote. Ondoren, 121 eta 126 artean igotzen ditu soldatak Nafarroan janari izoztuen itunak. Azkenik, La Moncloak gaixotasun baimenak kontrol handiagoaren menpe egotea nahi du. Diario de Navarra egunkarian,
horrela dio lerroburu nagusiak. Eskualdeko gobernua, UGT Komisiones Obreras eta FAPNarekin lanean ari da ibilbide profesional berrian. Funtzionarioen estatutuaren alderdi ekonomikoei buruzko adostasuna dago. Irudi nagusian, Jan van der Made paleontologo herbeeratarrak bisontearen eskeletoa deskribatu du aurkikuntzaren aurkezpenean. Honen lerroburua, duela 4.000 urte Urbasan ibili zen bisontea. Eskuineko berrietan, batetik, 7 bidaiariri eragin die orain bertan bera utzitako trengidarien grebak. Jarraian, Iruñeak bizikleta publikoen enpresarekin hautsi du. Azkenik, Bilduk eta gaitzesteari uko egin dio oraindik ere Nafarroako parlamentuan. Goiko berrietan, Nafarroako urtegiak suspertzen ari dira. Iesako urtegia ura askatzen hasten da. Bestetik, Sergio Herrera, aseguru integrala. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendari nagusiak dio, Osakidetzari eta osasun sailari dagokionez, krisia kontrolpean dago. Lehenengo puntuan, txerto iraungien auzian ongi jokatu dutela adierazi du Bilbaok. Beste kontu bat da, beste batzuek krisi hau luzatu nahiko dutela. Bigarren puntuan, ontzat jodu familia kaltetuei lehenago ez jakinaraztea, berriro txertatu behar zituzten edo ez zehaztu nahi zietelako. Argazki nagusian, kopurua hedabideen bidez jakin dute langileek, eta zerrea piztu du Amurrion lantegiaren aurrean protestan ari zirenen artean. Odigintza enpresak 274 behargin kaleratu nahi ditu Arabako plantan, eta beste 27 Bizkaikoan. Biak batuta, lantalde osoaren ia laurden bat sartuko du lan erregulazioan. Honen titularrean, Tubos Reunidosek 301 langile kaleratu nahi ditu Amurrion eta Trapagaranen. Beheko berrietan, Otegik baztertu egin du EH Bildu rufianek sustatu nahi duen ezkerreko hautagaitzan sartzea. Ondoan, martxoaren 3ko biktimen aldeko mobilizazio batera deitu du gehiengo sindikalak Gasteizen. Jarraian, duela 4.000 urteko bisonte baten ezurdura aurkitu dute Urbasan. Azkenik, Zisjordaniako lurrez jabetzea erraztuko die Israelek kolonoei. Goiko berrian, Daniel Milagros, abiadura patinajeko kirolariak dio. Inoiz ez nuen pentsatua izotzean lortuko nuenik Olinpiar Jokoetan aritzen. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Tubos Reunidosek Araba eta Bizkaian 301 langile kaleratzeko asmoa du. Enpresak adierazi du 274 lanpostu galduko direla Amurrion eta 27 Trapagaranen. Eta horrek langileen 21,5 eragingo diola. Argazki nagusian, Trumpek ilunpetan utzi nahi ditu kubatarrak. Erregaia Kuban sar dadin galaraziz, Donald Trump tematuta dago Karibeko irlaren azpiegitura energetikoa suntsitzen. Tartean, batetik, 50. urteurrena, martxoaren 3ko Gasteizko ekitaldiak eta mobilizazioak aurkeztuta. Bestetik, Donostia, Insausti alkateak atxilotuen jatorria jakinaraziko dela erabaki du. Eskuineko berrietan, kaosa ertzaintzaren lan eskaintza publikoan, lardaskeria ala iragarkia. Ondoren, 4.000 urteko bisonte eskeleto bat aurkitu dute Urbasan. Azkenik, Alderdi Errepublikarrak Aidajoko estatuan debekatu nahi du Euskadiko bandera. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio berri nagusiak. Motos musika taldearen motorea berrituta. Motos musika talde nafarrak disko bakarra plazaratu zuen duela 43 urte. Izenburua Muebete. Orain, lan hura grabatu zuten zinta berreskuratu, konpondu eta berriz ondu dituzte, beti ere, 4 kantuen jatorrizko bertsioaren oinarria errespetatuz. Nafarroako rockaren historian argitaratu den lehenengo diskoa da. Motos taldea Francis Los Arcos, Patxi Goñi, Marino Goñi eta Toño Muro musikariek osatu zuten. Azken bi hauek irratian izan ditugun disko zaharra berrituta aurkezteko saioan. Eskuineko berrietan, Goian, Gorka Obejero, basogintza eta turismoa bultzatzeko bota zituzten maputxeak beren lurraldetik.
Herri Maputxearen egoera zailaz ohartarazteko, Claudia Nahuelpan Antilef Maputxea Nafarroara etorri da eta hainbat hitzaldi eskainiko ditu. Beheko berrian, tradizioa eta modernitatea eskutik, Kasapalma eta El Nidorekin. Irene Atienzak eta Joel Molinak osatzen duten Kasapalma taldeak eta Burgoseko El Nidok bat egin dute Asier Larratxeak dakarkigun proposamen berrian. Ser grande siendo pequeño izena du abestiak, eta doinu Farroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo Jon, ongi etorri gurera, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, mila esker, onbidapenagatik. Bueno, lehenik eta behin konta eguzu pixka bat, nor zeran, zer egiten duzun? Ni Jon Zabelegi naiz eta Jon Zabelegi letter artisten izenpean lan egiten dut. Eta duela ja urte batzuk nire kabuz murgildu nintzela letren mundu honetan. Eta karreran izan zen kaligrafia lehendabizikoz ukitu nuenean, bigarren mailan. Eta geroztik nire kabuzko naiz tailerretara joaten, bidaiatzen eta irakasle eta hainbat adituen eskutik ikasten. Eta duela ja 5 bat urte, nire kabuz lan egiten dudala, nire proiektuekin, nire bezeroekin, eta nire lana edo murgiltzen duen guztia da letra, edo definitzen den hitza letra da. Eta letra horren inguruan, hainbat eta hainbat prozesu ezberdinekin, lan egiten dut, eta hortan ezberdintzen dira kaligrafia, leterina, tipografia ere bai sartu nintzela duela urte pare bat. Eta, gero hainbat euskarritan egiten den lan ere bai, horma irudietan adibidez. Eta, depende pixo bat nolakoa diren enkarguak edo bezeroak, baina letra ardatz gisa erabiltzen dut lan egiteko. Gaurkoan hitz egingo dugu itinerarios de kaligrafia edo kaligrafia ibilbideak ez dakit dela ditzen zuen programa edo proiektua edo, aurkeztuko dugu apur bat. Itinerarios de kaligrafia edo kaligrafia ibilbide hauek iki bezala definitzen da. Eta duela, ez da aurtengo kontu bat, baizik eta bigarren edizioa dela. Aurreko edizioa 2021 izan zela usteet. Eta, honen atzean badago pertsona bat, Sonia dela, Sonia Beroiz, eta bere eskutik jaio dela da guztia. Lehendabiziko edizio honetan, bazuela ikuspuntu artistiko espezifikoagoa, aitzat hartuta, eta bakarrik egiten ziren hitzaldiak edo tailerrak izaten ziren ikuspuntu artistiko edo kaligrafiko batetik, ezta? Orduan, bigarren jaialdi honetan saiatu garen egiten izan da ikuspuntu irekiago bat, ez? Oro har edo publiko guztia izatea helburu eta irisgarria izatea. Orduan, 4 ardatzetan nabarmentzen da, eta nola kaligrafia edo eskuz idazkera nola eraldatzen duen gure bizitzako esparru guztietan eta nola ikusten den ikustea eta aldarrikatzea da jaialdi honetan. Izenean beran kaligrafia aipatzen da, ulertzen da nondi doan, baina baita ere gehitzen duzue ibilbidea edo itinerario.
eta horrek agian pixkat inplikatzen du mugimendua, zergatik erabiliezu izen hori? Bai, mantentzearen lehendabiziko edizioko izena, garrantzia ematea azkenean eskuzko idazkera hau edo kaligrafia hau ez dela jaialdian bakarrik egiten edo jaialdi hortara murrizten, baizik eta edonorren bizitzan oro har nabarmentzen dela idazkera, egunerokotasun horretan ikusten dela, eta hori aldarrikatu nahi dugu ere bai. Aurtengo edizioa, okerrez banago txaiaren 19-tik 21 izango da, ezta? Eta hori da. Zu arduratuko zera paseo tipografikoaz. Bai, jaialdia 3 egun ditu Iruñean, 19-tik 21, baina hortaz aparte gero beste esparrutik edo beste esparrutan ere bai antolatzen da, eta egun horietatik kanpore bai ospatzen da, eta abuztu arte eta egun horietatik lehenago ere bai beste gauzatxo batzuk daude, adibidez Sonia hasi da jada beste tailer batzuekin, ni ostiral hontan beste tailer batekin egonen naiz Iruñean ostiralean. Eta esan duzun bezala, 19an osteguna paseo tipografiko bat eginen dugu Iruñerritik hainbat eta hainbat rotulo ezberdin eta urte askotako rotulo horiek ikusten. Konta eguzu pixka bat paseo tipografiko bat zer den eta nola txertatzen den festival honetan? Esan dugun bezala, hainbat esparru ezberdinetan lantzea eta jaialdi irisgarri bat izatea nahi dugu. Orduan, hainbat eta modelo ezberdinak planifikatu ditugu. Batzuk izanen dira hitzaldiak edo mahai inguruak, beste batzuk izanen dira tailerrak edo laborategiak, eta beste batzuk izanen dira adierazpen artistikoko ekintzak. Eta hau horien artean murgiltzen da eta ematen dugu letraren ezagutza edo aintzinako errotuluen ikuspegi bat Iruñerritik paseotxo bat egiten. Eta helburu dugu hainbat eta hainbat errotulu ezberdinak ikustea, eta duten garrantzia ikustea, ez? Nola aintzina sortu egin ziren asko eskuz, eta beste batzuk beste material ezberdinekin, eta ikustea nola iraun duten urte hauetan, eta nola izan duten bere ibilbidea ere, bai, ez? Interesgarria iruditzen zait pixka bat jakitea, bai aipatu berri duzun paseo tipografikoa eta baita ere festivala bera nondik datorren, zergatik sortzen den, ze utxunetik edo ze beharretik datorren? Pixu bat horregatik, ez? Esan bezala aurreko jaialdia izan zela ikuspegi kaligrafiko edo artistiko espezifikoagoa, eta hontan Sonia sortzaile gisa saiatu da ikuspuntu hau ematen eta bideratzen jaialdia mundu guztiari, ez? Azkenean idazkera gure bizitzan edo norren bizitzan duen transcendentzia edo ibilbidea zeharkakoa da, egunerokotasunean dagoen zeozer da, eta gero aldarrikatu nahi du idazkera propioak edo kaligrafia artistiko hau ere bai duen potentziala, eta hontaz aparte ikusi nahi du edo ikusiarazi nahi du nola kaligrafia edo eskuzko idazkera gure hainbat eta hainbat bizitzaren esparru ezberdinetan dagoen, bai teknologikoan, bai osasunezko esparruan. Orduan nahi du ikusi eta murgildu edo inplikatu mundu guztia gertutik tokatzen zaigun gauza bat delakoz. Kaligrafiaz hitz egiten dugunean, zertaz hitz egiten ari gara? Kaligrafia idazkeraren keinuari dagokio.
Eta zergatik sortu da festival bat kaligrafiaren inguruan? Ba, izan orain beste zentzu batean, lehenengo aldi sortu zenean zentzu artistikoago batean. Ba, azkenean Sonian idezela adituago da, urte gehiago ditu, eta aspaldiko kontu bat zen kaligrafia, diseinatzaile asko espezializatu egiten gara esparru hortan, eta lehenengo jaialdi horretan suposatzen nuen izango zela helburua hainbat eta hainbat aditu, kaligrafo edo dena delakoak elkartzea, ikastea, eta sektore horri informazio guzti hori hurbiltzea. Eta orain ibilbide hori edo kaligrafia itinerari hori evoluzio puntu bat hartu du, eta erabaki du beste hainbat pertsona edo taldeari irekitzea jaialdia. Gaur egun, etengabe gabiltza pantailekin, bizkortasun horretan ez geroz eta azkarrago idazten dugu, hitzak laburtzen ditugu, letrak kentzen ditugu, ze abantaila ditu eskuz idazteak edo geldotasun horrek? Zu esan duzun bezala, murgilduta gaude azkartasun mundu hortan, ez? Egunerokotasun batean non pantailak edo teklatua edo mugikorra nabarmentzen da. Eta azkenean alde batera uzten ari gara eskuz idazteari, bai eskolan, bai etxean edo dena delakoa. Eta jaialdi honen helburuetako bat hori da. Badago aditu bat, aditu desente egonen dira hitzaldietan edo mahai inguruetan hitz egiten, nola idazkera propioa edo eskuz idaztearen keinua osasunaren edo nola osasunean duen eragina, ezta? Eta gero hortaz aparte ere bai alde batetik osasuna ukitzen da, beste aditu batzuekin ere bai teknologia esparrua ere bai ukitzen du, eta ikusten dira nola murgiltzen den, ez? Idazkera bai teknologian, bai osasunean, baita ere hezkuntzan ere bai egonen dira adituak hitz egiten hontaz, azkenean esan bezala idazkera nola ukitzen duen gure bizitza gertutik ikusiko dugu. Festivalean aipatzen dituzue, proposatzen dituzue ibilbide batzuk, espazioak ere zeharkatzen dituzue. Ze garrantzi du paisaiak edo inguruak zuen idazkeraren sorkuntzan? Azkenean depende pixu bat ze helburua duen idazkera horri, izanen da gente, ez da berdina egunerokotasun idazkera bat non berdin duen etxean gauden, klasean gauden eta punte azkarrak edo informazioa idazten ari edo kaligrafia rato bat egiten ari garen, edo letrek plumiaekin edo tintekin egiten ari garen. Orduan, espazioa normalean asko esan nahi du, ez? Gauza oro bezala garrantzi handia dauka bai. Festivalean zehar, zuk egiten duzu paseo tipografikoa, baina badaude beste gauza batzuk egiten direnak. Badago zerbait aldez aurretik antolatu ezin dena izan zuen aldetik edo publikoaren aldetikan eta horrek ematen dio festivalari beste berezitasun bat? Bai, azkenean, gu prestatu dugun prestatu dugun jaialdia edo tailerrak edo dena delakoa gure ikuspuntutik jarri ditugu informazio gisak edo adituak edo dena delakoa, eta gero hortaz aparte egonen dira mahai inguruak, egonen dira tailerrak, egonen dira paseo tipografiko hau ere bai, eta hemen ideia da ere bai pertsona horiek edo etortzen den jendea ere bai interakzio hori izatea, eta prestatutakoaz aparte ere bai zeozer sortzea, jendeak ere bai parte hartzea, eta elkarrezketa hori bai sortzea. Aipatu duzu, festivaleko 3 egunetatik kanpo badituzela beste tailer batzuk, beste ekitaldi batzuk.
Baina festivalari begira, nahikoa denbora dira 3 egun horiek zuek nahiko zenuketen guztia egiteko? Ez, azkenean gai guztietan bezala ondo esprimitu nahi baldin baduzu joan zaitezke hainbat eta hainbat astera egitera eta hainbat eta hainbat proiektu sortzera. Eta hau sortu zenetik, hainbat eta hainbat tailer berri, hitzaldi berri suertatu dira, beraz, agenda ere bai handitzen joan da gutxinaka. Baina azkenean murriztu behar dugu jaialdia edo ponentzia edo hitzaldi hauek 3 egunetara, badago jendea etortzen dena Iruñerritik kanpo, beraz ezin dugu guztia luzatu nahi dugun heinean, eta egiten dena da 3 egunetatik aparte, hainbat ekintza ezberdina, baina puntualak izan direnak. Festivalean zehar, ze sortzaile mota bertaratzen dira eta aldi berean ze publiko mota gerturatzen da? Esan bezala, jarduerak edo jaialdiak ditu 4 ardatz nagusi edo ezberdin, eta 4 ardatze hauek izanen dira teknologikoak, hezkuntza, osasuna eta adierazpen artistikoa. Beraz, esparru ezberdinetako adituak etorriko dira, baude adituak, sortzaileak, ikertzaileak, irakasleak, artistak eta bar, eta bakoitzean bizpahiru pertsona egonen dira hizketan horren inguruan informazioa ematen. Sortzailerentzako ere bai jaialdi hau berezia da? Bai, oso berezia da. Azkenean, edonor etortzeko jaialdia da, garrantzizkoa da esparru guztietan, eta gero depende pixu bat ze ardatzetan mugitzen ari garen, etorriko dira hezkuntzako jendea edo publikoa, etorriko da osasuneko jendea, eta azkenean pixu bat hori da, ikuspegia mundu guztiari irekitzea. Ardatz nagusi edo kaligrafia helburu gisa izatea. Kaligrafia ibilbideak programanekin, festival honekin, ez dezu soilik emaitza erakusten, prozesu ere bai lantzen dezu, ezta? Zergatik da garrantzitsua hori? Bai, azkenean idazkera ez da helburua edo amaierako zerbait. Idazkera azkenean esan bezala ibilbidea da, eta horrela hartzen dugu ez, bai tailerretan, bai hitzaldietan edo ponentzia horietan, mahai inguruetan, eta hori helburutzat hartuta lantzea da gauza. Bai gero egonen dela jaialdia amaieran liburu bat eginen da, gertatutako guztia edo dokumentazio moduan laburtua edo hartuta, baina azkenean helburua ez da kaligrafia baizik eta horren inguruan lantzea eta bai hori, lantzea, idazkera esparru guztietan. Zure iritziz, Jon, zein da horrelako proiektu baten parte hartzearen alderdi zailena eta politena? Ez dakit azkeneko festivalean parte hartu zenuen, baina aurre ikusiz edo... Bai, aurreko jaialdian enegoen taldean edo antolakuntzan, baizik eta parte hartu nuela tailer batean, Oriol Mirorekin, eta ondorengo jaialdi hontarako Soniak idatzi zidan antolakuntza taldean sartzeko, laguntzeko, eta hortxe gaude talde handi bat, eta eskerrak eman ere bai Soniari eta talde guztiari egindako lanagatik, zeren daramagu 5 hilabete inguru lanean datorren egunetako egitara guztia aurrera eramateko, eta bai, baude alderdi guztiak, ez, aurreko edizioan parte hartutako tailer horretan lasaiago edo ikasle moduan hartzen duzu, eta aurtengo edizioan lana egitea tokatzen da,
estres pixko bat, eta kide guztiekin behiak edo meiak edo bilerak antolatzea, lan guztia aurrera ateratzea, eta hortaz aparte ere bai, sortean ere bai, ikasle puntu hortatik pasatzea, hori, tailerrak ematea. Claro, imaginatzen dut, antolakuntza aldetikan ez dela bakarrik sortzaile kontua jende gehiagore ibiliko dela antolatzen, eta hori elkartzea ez dela lan erresa izango. Bai, sortzaile ez aparte, sortzailea ez dakit parte txikiena igual izango da. Eta gero dago komunikazio parte hori, prentsa aurrea, badago beste estudioekin lan egiteko lana ere bai, badago ez dakit, badago jende pila hortan, eta gero tailerrak, ideiak, elkarrizketak eta hainbat gauzak aurrera atera behar diranak, eta hortan gaude jende pila elkartuta lanean. Jaialdi honek badu lotura bereziren bat euskararekin? Aurten bai, aurreko edizioan gitaraua eta dena egiten dena da euskararatu, eta bi hizkuntzatan egitea, eta aurten Sonia ere bai garrantzia handia eman diona da hizkuntzari, eta ni parte garrantzitsua izan naiz edo dudan ardura ere bai antolakuntzan da euskarari leku hori ematea, eta euskaraz aparte ere bai hainbat ikuspuntu ezberdinak ukitu izan ditu Sonia, adibidez nola jendea joango den jaialdira, pixko bat kutsadura aldetik nola mantentuko dugun edo zein eragina izan den guzti hau gugan, eta pixko bat kontrolatzen guzti hori, eta sortzea pixko bat jaialdi hau irisgarriagoa izatea, eta hainbat eta puntu ezberdin garrantzitsuak ukitzen, hobe. Baliteke euskal identitatea, hizkuntza eta kultura kanpotikan batzuek aipatzen dute zaharkitua ikusten dela edo tradizioz beterikoa. Zuk uste duzu horrelako jaialdi batek lagundu dezakeela euskal identitatearen irudi berritu bat sortzen? Eta geroz eta gehiago ikusten ari gara uste dute artearen esparruan edo kulturaren esparruan nola euskara zama handia izaten ari den, bai gitarau plastikoetan, musikan eta dena delakoan nola euskarak hartzen dion edo nola ematen dion ere bai euskaldunen artean ematen dion garrantzia kultur honi. Kaligrafia ibilbideak nori zuzenduta daude? Nori zuzenduta dago jaialdi hau? Jende guztiari, esan bezala, 4 esparru ezberdin ukitzen ditugu, eta hortaz aparte etorri nahi duena zerbait ikastera edo idazkeran murgiltzera, ongi etorria izanen da. Azkenean ez da murrizten publiko bati, baizik eta geroz eta jende gehiagori irekitzea da helburua. Orduan etxetikan ez da ezer ikasita edo zer eraman behar? Ez da beharrezkoa. Gero ere bai egonen dira hitzaldiak interneten eta barra, eta hori, irisgarria izatea da helburua jaialdian, eta ez da beharrezkoa hontan aditua izatea, ez da gutxiago hori ere. Lehen aldiz bertaratuko den norbaitek edo eskolatik kaligrafia hitza berriro entzun ez duen norbaitek, zer aurkituko du? Komeni da ere bai pixko bat bai sare sozialetan, webgunean eta landutako gitaro guztia pixko bat horretikan ikustea. Jaialdia oso handia da, eta hori, 4 esparru eta aparte hainbat ekitaldi ezberdina ospatuko dira, beraz komeni da pixko bat
bai puntuak edo egitaroa ikustea, eta zein komeni den, edo non komeni den hitzaldia hartzea edo tailerran parte hartzea, ez? Azkenean mundu guztiari irekita dago, baina ez mundu guztia partu arte dezake esparru guztietan, ez? Osasunezko hitzaldietan adibidez, igual ez du zentzurik parte hartzea, baizik eta beste esparru batean edo komeni da igual sare sozialetan edo prestatutako egitarau hori irakurtzea. Etorkizunari begira, aurre ikusten duzue jaialdi honek beste edizio bat izango duen, zer espero duzue edo beste leku batzuetara zabaltzea? Bai, hitz egindako zerbait da, eta buruan duguna da ez hemen geratzea, baizik eta prestatutako edo landutako taldeare bai mantentzea eta saiatzea beste edizioren bat egitea, ez dakigu ze formarekin edo ze formatuan eta noraino iritsiko garen, baina ideia da mantentzea eta hau bizi egotea. Zuri horrelako proiektu batean parte hartzea, kaligrafia ibilbideak zelako proiektu batean, zer ematen dizu? Pertsonalki asko, esan bezala hontaz bizi naiz orain, eta duela urte dexente erabaki nuela espezializatzea, eta kaligrafiaren izenean irudi hau ematea, eta gainera hemen iparraldean, oso jende gutxi gaude honen inguruan, eta oso pozik alde hortatik. Nola animatuko zenuke ikusle bat jaialdira gerturatzera edo paseo topografikora gerturatzera? Ez dakit, nola esango nioke orain, ez dakit, depende pixko bat ze adineko pertsona den edo ze gustuak dituen, ez? Baina, azkenean paseo tipografiko hori ordu terdi bi ordutako paseotxo bat izanen da. Ez da beharrezkoa deus jakitea, baizik eta ratotxo bat ematea ikusten eta zerbait ikasten errotulen inguruan, bai urteak, materiala, nola egin gakoa. Azkenean interes pixko bat edo ikustea eta listo. Bukatzeko, Jon, azken galdera bat botako dizut. Zergatik da garrantzitsua gaur egun horrelako espazioak sortzea artearentzako eta gauza apur bat geldoentzako? Azkenean, kultura, hitz egin dugun kultura hori mantentzeko, sortzeko eta eboluzio hori emateko ere bai. Kultura honen atzean jende asko dago ere bai lanean eta hortaz bizi dena, eta behar duen garrantziare bai eman behar zaio. Orduan pentsatzen dut ere bai kulturalki edo sozialki ere bai danak izan behar dugula konpromiso puntutxo hori. Mila esker, Jon, mila esker gure etortzeagatik, ez dakit azkeneko zerbait esan nahiko zenukeen bukatu horretik? Ez behi eskerrak eman gonbidapena edo elkarrizketagatik. Eta gero ere bai, hori, etxein dugun bezala, egitarau edo jaialdi kulturala da, irisgarria, eta aurten helburua izan da doako jaialdia izatea, sarrerak doakoa dira, tailerrak ere bai, eta jendearentzat irisgarria izateko horrela planteatu dugu antolakuntzatik. Orduan, komentatu nahi nuen ere bai amaitzeko donor lagundu ezakela horrelako kultur edo proiektu kulturalari, eta webgunean duzue informazio guztia, mecenas bihurtu daiteke donor, eta ere bai gero Berkami proiektua eguneratu dugu, eta bertan daude tailerrendako hainbat sarrera edo lehentasuna daukate hortako tailerrak, beste hainbat konposizio kaligrafikoak ere bai laguntza moduan, beraz donor ere bai lagundu dezakela ekonomikoki proiektuari, eta bi plataforma edo bi kontzeptu hile daudela, bai mecenas bihurtzearena eta bai Berkamiaren kontu hau. Dana webgunean edo sare sozialetan dagoela, eta gutxi gehiago. Oso ondo, mila esker, badaki zer egin, webgunea begiratu, salseatu ondo eta ikasi informazioa. Hori da.
Mi esker etortzeatik Jon, zorte on, Mi esker. jaialdiarekin, eta hurrengora arte. Mi esker zuei. Gaur tenperaturak nabarmen egingo du gora. Beroenak 20 gradu ingurukoak izango dira Kantauri isurialdean, eta 13-15 gradukoak barnealdean. Zerua lainotu samar egongo da, eta goizean tantaren bat edo beste egin dezakeen arren, ezer gutxi izango da. Egunaren bigarren zatian, berriz, fronte berri bat sartu eta euritara joko du. Kantauri isurialdeko zenbait tokitan baliteke zaparrada trumoitsuak eta mardulak izatea. Bereziki kostaldetik hartu. Egunaren amaieran atertzera egingo du. Mendebaldeko eta hego mendebaldeko haizea ibiliko da, zakar samar zenbait momentutan. Asteazkenean, eguraldiak ez dauka aldatzeko traza handirik, eta giro nahasiak jarraipena izango du. Hainbat fronte iritsiko dira, eta euria egingo du. Hala ere, baliteke egunaren hasieran ordu askotan ateri eustea. Euriaz gain, haizea zakar ibiliko da oso. Egon mendebaldetik hasieran eta mendebaldetik egunaren amaieran. Egunaren amaieran, mendebal osagaiko haizea oso indartsua izan daiteke itsasertzean. Temperatura nahiko altuekin jarraituko dugu urte sasoi honetarako. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo Ainoa, ongi etorri gurera, zer moduz? Oso, ondo, eskerrik asko. Bueno, konta iguzu pixka bat, nor zaren, nondik zatozen? Bueno, Ainoa Ruiz naiz, Lizartarra, eta Te Diferentzia emakumeen kooperatibaren taldekidea naiz. Te Diferentzia arte eszenikoetan adituak garen emakumeen kooperatiba bat da, eta antzerki ekoizpena, kudeaketa, banaketa eta antzestore egiten dugu. Nondik dator talde hori, nondik sortzen da? Bueno, talde hau duela 20 urte edo sortu zen. Emakumeen artean behar bat ikusi genuen hor babes bat sortzeko, haurdunaldian edo segun adinetara iristen zarenean ja oso paper espezifikoak ematen zaizkizuten antzerkian edo lanik gabe geratzen zinen, orduan babes hori lortzeko gure kooperatiba propioa sortzearen beharra ikusi genuen eta hala egin genuen. Zer du desberdina zuen antzerkiak? Bueno, gure antzerkiak beti badu ardura sozial bat, berdintasunaren alde egiten du, tratu txarren prebentziorako, aniztasuna lantzen du, dena delakoa eta beti umorearen bitartez egiten du gehienetan. Eta zure bizitza pertsonalean zer suposatu du antzerkiak eta talde honek? Bueno, nire bizitza txikitatik, oso gaztetatik antzerkia izan da, edo antzerkia erabili dut desfogatzeko, nik nahi nuena kontatzeko, eta sortzen diren taldeak eta ekipoak bikainak dira eta onuragarria, oso onuragarria izan da niretzat antzerkia. Gaurko honetan, etorri zerate otsailean aurkeztuko duzuen ziklo baten berri ematera. Zer da ziklo hori? Bueno, Nafarroako Antzerki Eskolan egingo dugun ziklo bat da, asteburu oso batean, 20, 21 eta 22an, otsailak. Eta, denetarik ikusi daiteke. Helduentzako zuzenduta dagoen Maiterri diren bakarrizketa bat, Fotoshormona Silexatin. Gero larun batean, lehenengo aldiz, programatuko dugun drag ikuskizun bat izango da, La Orbita del Deseo izenekoa. Eta igandean, gure azken ekoizpenaren estrenaldia izango da euskaraz, 53 isa izenekoa, dena zurea proiektuaren barruan dagoen ikuskizuna da. Azken estrainaldi hau 53 isa, nondik sortzen da? Zein izan zen lehenengo ideia edo? Begira, urte asko generaman ja, gaztei zuzendutako ikuskizun bat prestatzen edo burutzen,
Aurrekoetan egin izan dugu, baina gero ez dugu arrakastarik sortu beraiekin, ez? Bai, gazte helduentzako zuzendutako ikuskizunak dira, baina gero bakarrik helduak agertzen dira. Badago hor realitate bat, 16-22 urte inguruko gazteak ez doaz antzerkira. Eta noski, hau lortzeko behar genuen aurreko ikerketa bat, eta ordu pilo bat, eta ez genituen baliabide batzuk. Baina iaz, Nafarroako gobernuko ekoizpenari ematen duten diru laguntza bat lortu genuen, Artenpro izenekoa, Gehi Laboral Kutxaren laguntzarekin ere bai, orduan ja hasi ginen lanean, inkesta batzuk prestatu genituen institutu guztietara bidaltzeko, Nafarroako institutuak noski, eta jasotako informazioarekin hor zerotik ja hasi ginen beraientzat espresiki sortutako ikuskizun batekin, haiek nahi zituzten gaiekin, haiek nahi zituzten pertsonaia motaekin, antzerki estiloarekin, eta bar. Eta hau estrenatuko dugu Gaiarra Antzokian 18an gazteleraz, eta gero Nafarroako Antzerki Eskolan euskaraz. Hemendikan pasa dira beste artista mota asko, eta gehienek esaten dute gazteengan hurbiltzea ez dela erresa. Kenduta musikari, gaur egun modan dauden musikariak, zaila dela, zer esan nahi du horrek? Mira, nahi asko harritu nahuena izan da, inkesta hauetan jasotako informazioarekin, ez doaz antzerkira, baina ez doaz kontzertuetara, ez dituzte pelikula luzeak ikusten, ohituratuta dago jendeak ja informazioa laburra eta asko jasotzera, orduan aspertu egiten dira. Eta berdintzaile gaia, berdintzaile doanik izatea, ez da diru kontua, eta guk espero dugu informazioa guztiarekin zen. Beste datu kurioso bat zen, ez dutela antzerkia ikusi nahi, baina antzerkian parte hartuko luketela. Orduan, ikuskizun honen pertsonaia bat, ez da profesionala, emanaldiro pertsona ezberdin bat izango da, tokiko institutuarekin edo udaletxearekin harremanetan jarri, eta nahi duen gazteak apuntatu daiteke, izena eman eta parte hartu ikuskizunean. Eta gero dinamikoa izango da. Egongo da QR bat eta haiek erabakitu dezakete nondik norakoak izango diren eszenak. Zer gertatuko den edo orduan horrela detaile txikitxoekin nik uste oso ikuskizun interesgarri bat atera dela, oso polita, hunkigarria, gogorra, baina divertigarria ere bai, orduan ea lortzen dugun oraingoan. Emanaldi honetaz gain beste bi emanaldi ere eskainiko dituzue zikloan, guztira bi gaztelaniaz eta bat euskaraz. Zergatik egin duzue kombinazio hori? Bueno, ezagutzen dugu oso ondo Nafarroako Antzerki Eskola, nian hezitu nintzen, nire lankideak ere bai. Eta Alde Zaharra, Iruñako Alde Zaharra ere ondo ezagutzen dugu, orduan nik uste dut prestatu dugula oso bideratua dagoen ziklo bat, ez? Publiko guztientzako ikuskizunak daude, gazteak, familiarra izan daiteke drag ikuskizuna hau, ez gaudela ohituratuta, baina zergatik ez ezin dira aurrak joan, ez dago ezer bereziki. Eta bakarrizketa sartu dugu berdintasunaren aldeko gure ikuskizun badelako. Nola aukeratu dituzue ikuskizun horiek? Bueno, bi gureak dira, estrenaldia zen aitzakia, osea, estrenaldia egin nahi genuen bai edo bai, eta gero drag ikuskizunean lan egiten duen mutiko bat, gure 53 izan egiten du lan ere bai. Orduan, ez daude ohituratuta antzokietan lan egitera, eta proposatu genion aukera hau, guretzat ideia da ez delako, eta baiezkoa eman ziguten, eta oso pozik daude eta urduri ere bai. Itzuliko gara 53 isa horretara, galdera bat egin nahi nizun, sortzerako garaian aipatu duzu ikerketak jaso dituzuela, ikertzen egon zera, horren inguruan, zenbaterainoko erronka izan da hori zuentzako? Esan nahi dut, zuek egin dituzue gauza batzuk agian egingo ezen dituzketenak ikerketa horiengatik? Bai, bueno, lehenik eta behin, guk bidali genuen inkestak institutuei eta ez genekien erantzunik jasoko genuenik edo ez. Ikusi genuenean, ia 1000 erantzun jaso genituela, eta beraien kuriositate hau antzerkiarekiko, antzerkian parte hartzearekiko, egin genuena izan zen sortze prozesuan gonbidatu.
Orduan, entzeguetan, Gaiarre Antzokiak eskaini egun haien entzegu gela eta gonbidatu genituen gazteak ikustera sormen prozesu hori eta parte hartzera. Eta denetarik esan ziguten, hau ez da gustatzen, hau bai, hau interesgarria da, hau nondik atera da, eta hor informazioa pilo bat jaso genuen. Normalean, ez da pentsatu ere, inork ikustea prozesua zen zaude ia biluzik, ez? Ez daukazu argirik, ez daukazu eszenografiarik, baina oso interesgarria eta oso aberatsa izan da gainera ere, bai. Hori esan behar nizun, aberasgarria seguro. Zuek ere nola hartzen dituzue hau etxe gustatzen, hau gustatzen zait, frustrante izan daiteke batzuetan, agian ez topatzea gustatzen zaien zerbait? Claro, pentsa Maite Derredinek idazten zuen testua, eta batean esaten dizute, ez den hau zergatik, edo zertarako, edo pertsonaia hau ez dauka zentzurik, edo zure buruan oso zentzuzkoa da. Baina, gazte baten aurpegian edo gazte baten buruan batera interesgarria izan daiteke pertsonaia hori. Eta esaten dizutenean da, eta orain nondik, ez? Eta aktorearentzako ere oso frustrantea, batean esatea zure bakarrizketa ez zait iritsi. Baina hori da guk behar genuena, ez? Saiatu gara bestetan, gure testuak idazten, gure antzerki mota egiten, eta ez du funtzionatu. Guazten ikastera, beraien ez? Zein den beraien naia. Zer espero duzu emanaldi honekin? Jo, nik espero dut gazte asko hurbiltzea, ahoz-aho antzerkiaren grina hori sortzea, ez? Eta gogoa. Eta guk erabiltzen dugu antzerkia ezitzeko esan behar ez, baina igual oso hitza handia da hori, baina bai gure ideiak nolabait transmititzeko. Eta gazteek behar dute orientazio bat, bai, eta nik uste antzerkiaren bidez, eta humorearen bidez batez ere, oso erraz egin daitekela, eta pantaietatik kendu eta sartu antzerkian, ez, edo kontzertuetan, edo. Gaztei bakarrik zuzendutako emanaldi bat da? Helduek ere jan daitezke, noski, ez da horrentzako, baina mundu guztiak ikas dezake antzerki honetaz. Sexua dauka ardatza, baina aitzaki moduan erabiltzen da. 8 aste falta dira institutua amaitzeko, eta bada pertsonaietako bat ez duela unibertsitatera joan birjina izaten, ez. Hau da aitzakia, eta gero pertsonaiak oso aberatzak dira gauza asko dauzkate atzean, ziur naiz gazte pilo bat daukate horrelako arazoak, eta oso zailak da haiei buruz hitz egitea, eta antzokian ikusten duzu eta oso aktore gazteak dira ere bai, orduan beraiekin empatitatea oso erreza da, eta nik uste dut iritsiko zaiela barruraino, orduan espero dut honekin animatzea, beraiek ere ikustea oso eszenografia simplea da, 4 gauzatxoekin antzerki bat sortu daitekela edo antzerki obra bat animatzea ere bai honetan. Zer sentsazioarekin nahiko zenukete emanaldietatik ateratzea gazte horiek? Nik nahi dut ateratzea, tabernara joan, eta raja, eta ze iruditu zauzu hau kontatu duenean, ze arrazoia zeukaten, ez? Edo ez, edo ze tontakeria, baino aitzakia izatea hor solasaldi polit bat sortzeko. Aipatu duzu aurkezpen hau Gaiarren gazteleraz egingo dela, 19an, ez da? 18an, eta 22an euskeraz Nafarroko Antzerki Eskolan. Zer esan nahi dute bileku horiek? Gaiarre Antzokia Nafarroko Antzoki politena da, ezinbestekoa. Eta hain elenko gaztea dukita beraientzat oso esperientzia izugarri polita izango da antzestea. Bere familia guztiekin, lagun guztiekin, sarrera pilo bat erosi dituzte, familiakoek, eta familiakoak ez direnak. Harritu ginduen duela hilabete asko atera zirela sarrerak bentan eta saltzen hasi ziren, zertakit seinale ona den, beldur pixka bat ematen du ere bai. Eta Nafarroako Antzerki Eskola gure etxea izan da betidanik. Nire lehenengo estrenaldian izan zen eta espero dugu asko han egitea. Oso ondo tratatzen digute eta bikaina da tokia oso polita da ere bai. Oraindik lekua egongo da ikusaren batentzako jo nahi baldin badu. Bai, Gaiarre Antzokia amaitezina da. Eta Nafarroako Antzerki Eskolan duela gutxi atera dira sarrerak eta ja daude salmentan, beraz nahi duenak hartzea.
Emanaldi honekin, estrainaldi honekin, aurrera begira nahiko zenukete beste leku batzuetara zabaldu ikuskizuna? Noski, asko gustatuko litzaiguke herri askotara joan eta herri haietako gazteren batek parte hartzea ikuskizun honetan. Oso esperientzia askarra eta polita izango da, zen testua pasatzen diogu, ikasten dute haien kabuz, eta gero egunean bertan entxegu pare bat egiten da aktoreekin, eta beraiek egindako pertsonaia oso txikia da, baina oso garrantzitsua da oraintzako. Eta esperientzia astezina izango dela nik uste. Ziklo honek Nafarroako kultura egoeran zer ekartzen du? Bueno, aniztasuna, ez? Denetarik eskaintzen dugu eta hala espero dugu jasotzea. Joan zaitezke 3 egun jarraian antzokira eta oso gauza ezberdinak ez dute zerikusirik bata bestearekin gainera. Bata da bakarrizketa, oso divertigarria, oso informala, gero drag ikuskizun bat, ez gaude ohituratua ikustera, eta gero estrainaldi hau, ze interesa sortzen duen. Antzerkia esaten da ere bai ez dela masiboa, adibidez, gaur egun musika kontzertuak hartzen ari diren tamainarekin konparatuta. Zer esango zenioke hori esaten duen pertsona bati? Bueno, eske antzerkian gertutasuna ez dauka zerikusirik kontzertu batekin, ez? Kontzertu batean, bai igual lehenengo lerroan edo, harremana daukazu musikariarekin, baina honek ez du zerikusirik. Ni asko gustatzen zaizkita entzoki txikiak, aurrez aurre edo gertu edukitzea publikoa, ez, nabaritzea zer sentitzen duen, zer esaten duen, zer askotan. Hori, askotan sartzen dira hainbeste paperean entzuten diezula komentatzen eta zu esan, bueno, gutxienez daude gurekin, ez? Eta hori kontzertu batean ez duzu lortzen, ez? Bai, izugarria izan daitekela, nik ez dakit, 5.000 pertsonen aurrean antzestea, baina hitz egin behar duzun behar asko daude, eta nik uste dut niretzat askoz politagoa da toki bilduago batean. Aipatu duzu zuen taldeak ikuspegi soziala edukitzen duela, askotan, aipatu duzu ere erronka bat izan daitekeela gaztengan hurbiltzea, lantzen dituzuen gaien artean, zein esango zenuke dela zuen erronka nagusia? Bueno, gu beti tratu txarren prebentzioa, ez? Bai gazteetan, ez bakarrik helduetan, eta aurretan ere bai. Adin guztietara zuzenduta dauden ikuskizun ezberdinak sortu ditugu gai hauekin. Duela urte batzuk sartu ginen eskola ziklo batean honekin, eta ateratzen diren kasuak dira hunkigarriak. Beldurra ematen du da hona, zen ez dakit, batzuetan ez dira nabaritzen mikromatxismo horiek, baina antzoki batean ikusten badituzu, batean esaten duzu, bau gertatzen ari zait. Eta, bueno, kasu honetan, gure ostean psikologo batzuk zeudenan, gazteekin hitz egiteko eta, bueno, atera diren kasuak beldurra ematen dute esaten dudan bezala, eta honek esaten dugu oso beharrezkoa dela ez egiten duguna. Aipatu duzu aldez aurretikan, Nafarroako antzerki eskolan, estrainatuko duzuela euskeraz, zuentzako leku berezi bat, etxea bezalakoa, ezta? Zer esan nahi du talde edo sortzaile ezain handientzat horrelako aliantzak egoteak? Babesa izugarria, zen zuk lan egin dezakezu nahi duzuna, baina gero ezin baduzu erakutsi zure lana, hor geratzen da, ez? Eta horrelako leku gozoak, ez da bilduak, eta ematen dizuten esaten duen bezala babesa teknikoarekin, edo sarrerak sarren salmentan laguntzeko, edo ezinbestekoa da talde txikientzat. Sarean lan egitea ezinbestekoa da, edo egin daiteke lan, sarean, agian zuen taldea sare bat da, baina zuen taldetikan kanpo sare bat sortzea ezinbestekoa da, edo egin daiteke lan barruan? Sortu dugu, ez? Esna arte eszenikoan taldea, ez? Sortu bari esan dugu asoziazioa, guk geure talde txikiei babesteko, eta nik uste dut esaten duzun bezala ezinbestekoa dela. Edo ez bada ezinbestekoa gutxienez oso ondo datorkigu
gure artean bestea begira areto honetan zera dago, edo galdetu honi, edo deitu ona, beti ondo dator laguntza, ez gara etxaiak. Sortez, hemen Nafarroan antzoki pilo bat dauzkagu kulturetxe izugarri ondo ekipatuak eta antzerki kultura asko dago, kanpoan dagona ikusita, konparatuz. Eta lana daukagu guztiontzat, eta oso harreman ona daukagu talde guztien artean, denetarik egongo da ez, baina bai, babesa hori eta sare hori esaten duzun bezala oso ona da. Ziklora itzulita eta estrainaldera itzulita, nun eskuratu daitezke sarrerak? Nafarroko Antzerki Eskolaren webgunean, eta Te Diferentziaren webgunean ere badauzkagu estekak ara eramaten dizutenak. Eta zer esango zenioke, zalantzan egon daiteken bati ez dakit jun, ez jun? Animatzea, aukera ematea, gaur ez bazaizu gustatzen, bihar ez joan, baino gaur. Ez bauzu egiten ez duzu jakingo. Eta 55 minutuko gauzatxo bat da, ez doa inora, ez da oso gareztia ez da ere. Eta nik uste dut antzerkiari aukera bat eman behar zaiola, oso garrantzitsua delako edo oso berezia ez. Eta ziklo honen ondoren zer, zein da hurrengo pausoa, hurrengo lana? Denetarik. Lana ez badugu bilatzen dugu, orduan udarako jaialdiak ja prestatzen ari ditugu, beste cool landa eremuetan egiten dugun beste proiektu bat da, ere martxan dagoia da, ikuskizun berriak sortzen ari ditugu beste publikoentzat, orduan beti lanean. Ba aldezue Te Diferentzia taldeak ametsen bat? Ba lanarekin jarraitzea, eta geroz eta jende gehiagori iristea, eta ez galtzea esaten nuen antzerki ohitura edo kultura hau, ez. Bukatzeko, Ainhoa, zer da antzerkia zuretzako? Bizitza, lana, baina dibertsioa, eta desfogatzeko eta ondo pasatzeko momentu bat, baita nire ideiak espresatzeko eta nik sentitzen dudana, edo munduari erakutsi nahi dio dana, aukera ematen dit hori erakusteko ez. Mila esker Ainhoa etortzeagatik, apuntatuta gelditzen da, otsailaren 18an Gaiarre antzokian, ez da, estrainaldia gaztelera, ez da gero 20, 21 eta 22an, zikloa osorik. Mila esker gure etortzeagatik, ez dakit azkeneko zerbait aipatu nahiko zenukeen, bukatu aurretikan. Esan dakoa, animatzea eta betetzea Nafarroako Antzerki Eskola horrela babesa ematen ere gure gazte hauei eta gure etorkizuneko aktore ospetsu hauei. Mila esker etortzeagatik eta zorte hon. Eskerrik asko. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.